Estebanekin, Kulturzast. Gabon guztioi eta ongi etorri beste hilabete batez Kulturzast podcast honetara. Hilabeten behin, gonbidatu bat, kultuaren inguruan. Bueno, pasain hilabetean nazkautar bat izan genuen, eta gaur lehenengo aldiz zakit irrati baino ataundar bat elkarrezketatu egingo ez. Ataundarra baino kanpokoa, baino haizu gauza asko dauke kontatzeko eta ere du bezala hemengo izango bazan bezala. Beraz, jarreroso eta astera guaz laizta. Aurreko plazan renko plata euskagu ahoan. Ideak doinuak dara matzagu kolkoan. Ilargi berriak lagunzaren ondoan. Ideak doinuak dara matzagu kolkoan. Ilargi berriak lagunzaren ondoan. Lara, hilabeteko 3. igandean, iluntzeko 9:00 Kulturzast. Kantatzera noa zu betxo bat edo bi, eren egun jarriak gazte arruntari. Julen Xabier Iñakian bere tomatxin, gauza ederra denik ez dukatu neri, gauza ederra denik ez dukatu neri. Goizian jekitzian lehenbiziko gauza, Instagram irekitan olako zalantzak, eskagazte politxen argazkiak latzak. Bueno, hemen jarraitzen dugu Kulturzasten, eta, gaur ataundar bat esan dizugu elkarrezketa ingoen dula, eta Ariel dugu, Ariel gaztea, kaixo Gabon, Ariel. Bueno, kaixo denoi, Gabon, eta, ni hori, Ariel naiz, eta, Hondurasekoa naiz, baina hori, esan duzun bezala, oraintxe bertan ja ataunen bizi naiz, eta, morain dela 2 urte etorri nintzen atauna, zuzenean Hondurasetik atauna, eta, ja orain nahiko ondo egie esan, eta, gustora, ja hemen ataunen gustora egie esan. Zein da
Ariel, konta iguzu. Ba, bueno, hori, Hondurasekoa naiz eta oraintxe 19 urte ditut. Eta, bueno, ni mutil nahiko jatorra naizela uste dut, eta, bueno, ala ere oia orain gustatzen zai asko hori, euskara hitz egitea, eta hemengo kultura ez dakit ezagutzea. Eta, bueno, ala ere, bueno, besteldetik, bueno, hitz egitea egia esan asko gustatzen zait, eta ja orain euskara jakinda hobeto moldatzen naiz jendearekin, ze ja ez daukat arazorik ez dakit harremanak egiteko edo jendearekin hitz egiteko. Eta bueno, hori azkenean ataunen bizitzeak aukera hori ematen dit, bueno, hitz egitea, eta bueno, azkenean alegina handia egin nun, bueno, euskara ikasteko, eta, bueno, ja oraintxe dena ondo. Zergatik etorri zinen Euskal Herriera? Ba, bueno, hasieran hori, nola nire asmoa den hori medikuntza ikastea, ze nire amarekin erabaki nun hona etortzea, ze iruditzen zitzaigun aukera edo, bai, aukera gehiago izango ditudala nik hemen ikasteko. Eta, bueno, zuzenean ataunaz nire ama hemen bizi da, eta gainera nire aitordearekin ezkonduta dago, orduan biok hemen ataunen bizi dira, eta, bueno, zuzenean erabaki genuen honetortzea. I love you, bitch. Oh my God. I ain't gonna never stop loving you, bitch. Bueno, eta ze gustatzen zaizu Ataun herrietaz? Ba, bueno, asko gustatzen zait, nola hemen Ataun mendi asko daukagu. Bueno, gustatzen zait aukera hori izatea, ez da, dakit mendietan ibiltzea, eta, bueno, gero hemengo kultura ere gustatzen zait, ze gauza asko daude ez dakit ezagutzeko, eta, bueno, esate baterako tartalo, ez dakit pertsonai hori asko gustatzen zait, eta, bueno, iaz nire ikaskideekin, bueno, ezagutu genitun, eta, bueno, horrelako pertsonaiak, eta egia esan asko gustatzen zait, ez dakit, hemen bizitzea, ze azkenean lasaitasuna dago, bueno, desberdina da hemen Ataunen bizitzea, eta, bueno, egia esan gustatzen zait, eta nola baserri baten bizi naiz, Mendiorku izenekoa, ba, bueno, oso desberdina da, eta hori, aukera daukat natura ikusteko, eta, bueno, ez dakit, ni asko gustatzen zait hemen Ataunen bizitzea, eta gustora nago gainera. Eta zure denbora libran ze gustatzen zaizu egitea? Ba, bueno, asko gustatzen zai musika entzutea, baina asko, eta, bueno, denbora baldin badaukat beti musika entzuten dut. Gero, ba, bueno, kirol egitea gustatzen zait, eta hemen Ataunen ez, baina Lazkaon Maizpiden ikasi nun frontenizean ibiltzen, eta egia esan kirol hori asko gustatzen zait, eta, bueno, ez dakit, gero gustatuko litzaidake agian irakurtzen dut, baina noizean behin, baina, bueno, gustatuko litzaidake pixka bat ohitura hartzea, eta, bueno, ez dakit, gero jokuak jogatzen dut ordenagailuan, baina egia esan
Ez dakit, denbora libre baldin badaukat, beti saiatzen naiz ere nire anai txikiarekin egoten, anai txiki bat daukat, eta bueno, beti saiatzen nahi berarekin egoten, eta ez dakit nire familiarekin egoten, eta gero jatetxe batzuetara joatea gustatzen zait, nire familiarekin jatea gustatzen zait, hombre, eta bueno, hori. Esan duzu jatea, hemengo jakia probau dituzu? Hemengo? Hemengo jakiak, hemengo jana... Bai, hombre, bai. Eta zeue gustatzen zaizu oso? Bueno, gustatzen zai, baina asko txuletoiak. Hombre, txuletoiak, ni maite minutan nago txuletoiekin. Beti aukera baldin badaukat ez dakit txuletoi bai jateko ni gustora. Eta bueno, gero egiezan arraina ez zait asko gustatzen, baina bueno, etxean batzuetan saiatzen naiz arraina jaten, baina bueno, alere zaila da niretzate arraina jatea, baina hori txuletoiak asko gustatzen zait eta niretzat zoragarriak dira. Zoratu gaitzala, gauak bihar berriz. Zoratu gaitzala, gauak bihar berriz. Zoratu gaitzala. Gora, begiak itxizadoz gora. Nola burutu zitzaizun euskera ikastean? Nondik ezagutzen duzu euskera hizkuntza? O esan dizuen norbait, o internetez begiratu zenun eta asko gustatu zitzaizun, edo? Bueno, hori Euskal Herrira etorri aurretik nire amak esan zidat, hori hemen Euskal Herrian hizkuntza bat zegoela, hori euskaraz ez da. Bai. Eta, bueno, pixka bat banekien euskarari buruz, baina ez nekien barneratuta zegoela hemen herri txiki batzuetan, eta ez nekien oso garrantzitsua zela hemengo pertsonen zat, ez da. Eta, bueno, hasieran uste nun erraz izango zela ikastea, baina, bueno, ez da zaila, baina hasieran oso gogorra da, ze oso desberdina da euskaraz eta esate baterako ingelesekin konparatuta. Baina, bueno, bizka bat banekien euskarari buruz nire amak esan zidalako. Ze hizkuntza jakiten zu? Euskara parte? Orain, bueno, hori gaztelaniaz eta ingelesez. Eta zer da errazagoa? Eta zer da zailagoa? Zailagoa da euskaraz ikastea, aditzak eta aditzak, subjuntiboak eta gauza asko daude, eta zuk barneratu behar dituz horrelako gauzak. Baina, bueno, hala ere, gero ez dakit, konfiantza baldin baduzu zutaz, ez dakit, hitz egiteko errazagoa da, baina hasieran oso gogorra da, ez dakit hitz egitea, zu, esate baterako nik hasieran bakarrik banekien kaixo egunon horrelako agurrak esaten. Eta gero, bueno, maizpidera joan ondoren, ja pixka darreman, harreman gehiago izan duen euskararekin, baina hasieran oso zaila da euskaraz ikastea. Eta gero, bueno, errazagoa da niretzat ingelesak jakitea, baina oso ezberdina da, eta gainera ez dakit pixkat gaztelaniarekin lotuta dago, eta hori, eta euskaraz ez. Ondo? Nola hartu
Eta hemengo herritarekin ibiltzen zaite egiten, ezautzen norbait ataunen edo? Bueno, orain, bai, ataundar batzut ezagutzen ditut, irakasleak eta, ikaskideak. Eta gero, bai, asko ibiltzen naiz Beasainen, gero Ordizin, Tolosan, eta, nola urnietan ikasten ari naizen, urnietan egunero ibiltzen naiz. Eta, beti saiatzen naiz herri horietan euskara hitz egiten, ez dakiten da batera joaten naiz, beti saiatzen naiz hori. Lehenengo hitza euskara. Bai, hori da, kaixo, egunon, edo horrelako agurrak esaten. Eta, gero kalean ere, nola ja orain ez daukat arazorik euskara hitz egiteko, beti jendearekin saiatzen naiz, lehen hitza euskara izaten, eta, gero nik uste dut jendeari gustatzen zaiola, kanpotarraren euskara entzutea, hasieran, ni dendetan eta leku horietan beti gaztelania ez da, baina ja orain asko erabiltzen dut euskara, eta jendeari gustatzen zaiola uste dut. Eta, beti gero nire familiarekin asko hiltzen naiz, hori herrietan, eta gero Donostin ere asko hiltzen naiz, eta, beti saiatzen naiz euskara hitz egiten. Eskatu nizun bi abesti eta entzungo dugu nain. Punta el baile de la gata, ez? Bai. Hau zer da, Honduraseko kanta bat, o kanta klasiko bat, edo? Bai, da, han Hondurasen asko entzuten dugu, horrelako musika, ze ez daki, de ritmo desberdina dauka, eta guretzat, da, gure musika ezagunena esate bat derako, ze gero, badaude beste abesti batzuk, adibidez sopa de caracol. Bai, hori espaldikoa da. Bai, nahiko ezaguna da, eta ez dakit agian jendeak pentsatzen du beste leku batetik beste leku batekoa dela abesti hori, baina ez Hondurasekoa da. Entzuko dugu eta gero komentatu ingo dugu Honduraseko gauza, zego dauket ezagutzeko pizkat Honduras. Bai, oso ondo.
Bueno, kantu experimentala entzun duguna, Bai, hori da. Eta, bueno, horrelako ritmoa Andondura zenan nahiko arrunta da. Eta, bueno, gero ez dakit ondartzetan beti gustatzen zaigu horrelako musika dantzatzea. Bueno, niri ikustea batez ere, ze dantza egitea kosta egiten zai, baina, bueno, ja hori beste asunto bat da. Baina, bueno, Hondurasen horrelako ritmoa nahiko ezaguna da, eta gero, bueno, gero beste alde daukagu gure folklore, da folklor hondureño, eta, bueno, danza horiek ere oso politak dira, eta, bueno, danza horiek egiteko, bueno, pertsonek erabiltzen dituzte arropa berezia, eta, bueno, gero ez dakit txapelak, eta horrelako arropa ez da, eta, bueno, gero bez dakit asko... Nolako zeate honduresekoak? Bueno... Iziak, posa... Bai, beti guk naiz eta arazoak izan beti ez dakit nahiko alaiak gara, eta, bueno, beti ez dakit vibra hori gustatzen zaigu transmititzea, ez dakit jendea ez dakit ondo egoteko, eta beste begirada bat edukitzeko, eta, bueno, Honduraseko nahiko pertsonak jatorrak garela uste dut, eta, bueno, hori beti gustatzen zaigu laguntzea, eta, bueno, ondo bizitzea gustatzen zaigu, naiz eta arazoak izan, eta komplikazioak izan, beti gustatzen zaigu ondo bizitzea. Eta janari dagokionez, zeri probau dut Honduraseko janaria, eta oso gogosoa da. Bai, Hondurasen, bueno, dauzkagu plater hori nagusiak, ezta, esate baterako baliadas. Bueno, dira talo bat bezala, baina irinarekin, da irinarekin eginak, eta, bueno, gero erabiltzen dugu, bueno, barruan, babarrunekin, kastarekin, eta ez dakit arrauzekin, eta hainbat gauzekin, ez da. Horia da pertsonaren arabera, eta gero jaten ditugu, asko jaten ditugu platanoak. Da frigituak, eta, bueno, gero ere oiazkoa frigitua jaten ditugu, eta gero ez dakit lagunekin edo familiarekin gustatzen zaigu karne asad izenekoa da janari bat, da, bueno, aragia, babarruna, gero erabiltzen dugu tomate, tipula eta horrelako janaria, eta, bueno, mix bat egiten dugu, eta hori bere izena da tximol, eta hori da, bueno, plater baten izaten duzu aragia, gero gazta, tximol eta babarrunak, eta, bueno, nahiko arrunta da horrelako janaria Hondurasen, eta oso goxoa da, oso goxoa. Oso, no? Sortzen duen zelantza Eta zuretako zer da euskera? Bueno, hori ja barneratuta daukat, eta beti esaten dut euskara ez dela hizkuntza bat edo zerbait esatea, baizik eta gauza berria ezagutzea, beste mundu bat ezagutzea, kultura, jendeak, musika, janaria, eta, bueno, euskara oso garrantzitsua da hemen Euskal Herrian, eta, bueno, Hondurasen ere, bueno, beste hizkuntza batzuk dauzkagu, eta ja orain nik uste dut Hondurasen garrantzia eman beharko diogula horrelako hizkuntzei eutxeari, eta, bueno, hemen Euskal Herrian, bueno, nik uste dut oso garrantzitsua da euskarari eustea, ze azkenean da zuen identitatea, ez da zure nortasuna, ze da oso garrantzitsua, ze zuk
bueno, bi mundu daude, zuk ez baduzu euskara hitz egiten edo zuk ez badakizu euskara hitz egiten oso desberdina da hemen Euskal Herrian bizitzea, eta ja euskaraz ikasi ondoren ja gauzak berriak aukera daukazu ezagutzeko, eta hori ja barneratuta daukat, eta ja beti esaten dut hori ez da euskarari esker hainbat gauza egin dezakezu, eta da oso garrantzitsua ja niretzat, ze normalean nire familiarekin beti hitz egiten du de euskeraz, nire aitortearekin, aitortearen familiarekin, osabekin eta lagunekin, eta niretzat ja oso garrantzitsua da euskeraz, eta nahiko barneratuta daukat. Esaidazu zer litzaken labana bat. Esaidazu nola moz lezaken kotoizkoa bat. Itotako arnaz bat beluza itzetan distantzia. Ze izan da gorragoa? Euskaz ez itzeite edo lotxa? Gogorrena zan, niretzat lotxa, ze hori nik normalean asko hitz egiten dut, eta zieran lotxa eman zidan euskara hitz egiteak, ze nola ez nekien euskara hitz egiten ondo, beti hori pentsamendu hori neukan, zer esango duen jendeak, ez da, nire euskarari buruz, eta, beldurra batez ere, baina gero, nire irakasleek esan zidaten horrela dela euskaraz ikastea, zen zuk ikasten baduzu, beti ez dakit, zeure buruari laguntzeko hitz egin behar duzu, ze bestela zaila izango da zuretzat, ze ez baduzu erabiltzen hori esamoldeak berriak eta euskalkiak edo ez dakit, ez baduzu konfiantza zutaz hitz egiteko zaila izango da, eta beti, hori hasieran lotxa gatik esate baterako ez nuen asko hitz egiten, baina ja gero lotxa galdu nuen, eta hortik aurrera ja dena ondo. Eta maizpiden zelako esperientzia izan da? Zer egiten zenuen egunan zehar? Han maizpiden esperientzia zoragarria izan zen niretzat, pertsona asko ezagutu nitun, eta gauza asko egin genitun, ze kurtsoan zehar da badaute kurtso batzuk normalak direnak eta beste udako kurtsoak, eta normalak diren kurtsoak ez dakit, beti ekitaldi batzuk izaten genitun, ez dakit zinemara joateko edo pintxopotea saioare bai, eta pintxopotera joateko edo triki bertxopoteo, txaranga eta horrelako gauzak, eta gero udan beti bukaeran izan genitun aukerak eta tailerrak egiteko, ez dakit euskal dantza, kirola, kantuak eta hainbat gauzak, eta niretzat esperientzia zoragarria zen, ze
maizpideko jendeari esker nik banek badakit euskara hitz egiten eta haiek konfiantza hori eman zidaten euskara hitz egiteko eta bueno, ja gaur egun harremana oso ona daukat maizpideko jendearekin eta batzuetan saiatzen naiz ara joaten eta ez dakit jendea berriekin hitz egiten nire esperientzia kontatzeko ezta eta bueno orokorrean oso polita izan zen niretzat. Esan dezu, dantzak egiten zituztela, fandango eta harinari. Bai, fandango... Eta ze molatzen zinen? Ba, bueno, bai, gorra da, Bai, oso gorra da. Kurtso baten hori erabaki nun tailerreko, bueno, dantzako tailerra egitea. Eta naiz eta gogorra izan, gustatu egin zitzaidan horrelako dantzak egitea. Ze zazpi jauzi, fandango... polka, pika eta ebatx eta horrelako dantzak egin genitun eta bueno, egia esan asko gustatu zitzaidan dantzatzea eta bueno gero hori zaila zen ze nik egia esan gustatzen zaitantzak ikustea baina egitea ja ez nahiko zaila da niretzat dantza egitea baina bueno, ondo moldatu nintzen eta hori gustatuko litzaidake, bueno, kantak ezagutzea, baina ja hori beste egun baten jakingo nuke. Eta ze irakasleak izan zen ditun? Maizpiden gogoratzea? Ba, bueno, bai, ni gogoratzen dut, bueno, hemen han maizpiden ataundar bat batek egiten du lana eta bueno, da bere izena da Jora, irakaslea oso jatorra eta gero, bueno, Pakea Garmendia, Amaia, Asier, Aitzol, bueno, Aitzol da zelako, bai, Mikel, Aritz, bai, eta bueno, Gurutze, Josune eta bueno, irakasleak zoragarriak izan ziren niretzatze haiek bultzatu ninduten ondo hitz egitera, ikastera eta bueno, haien esker, bueno, ja barneratuta daukat hori euskara hitz egiteko eta bueno, gero ezagutu nitun irakasle gehiago, ze udan egon ziren gazte batzuk eta bueno, haiekin oso ondo moldatu nintzen, Garazirekin, Mariarekin, Amanerekin eta bueno, haiekin oso esperientzia zoragarria izan zen niretzat. Eta zango banizu euskarazko hitz bat? Ba, bueno, esango nuke zupituki. Ui? Zupituki da nire hitz kutxunena. Ze han maizpiden, bueno, taula batzuk geneuzkan ezamoldeak ikusteko eta erabiltzeko eta, bueno, ikaskide batekin konturatu ginen hitz ez dakit arraroa zegoela, zupituki eta zupituki da bat batean, baina iparraldean. Han iparraldean pertsona batzuek erabiltzen dute hitz hori eta, bueno, niretzat oso polita da hitz hori, zupituki esateko ez dakit ez da runta, baina oso polita da egia esan eta, bueno, hori izango litzateke nire hitz kutxunena. Ez dizut galdetu eta horrekatuko izut. Ze euskara egizu? Batua,
beste claro, depende zela ikutan, itxeiten da batua, ikas... Bai, hori da, eta bueno, ni normalean batua hitz egiten dut, baina iaz, ataunen San Martinen egon nintzen, bueno, kurtso baten, eta ikasi genuen hori ikaitz egiten. Eta bueno, nahiko zaila da. Bai. Nahiko zaila da ikaitz egitea, baina egia esan asko gustatzen zait, bez dakit. Hemen ataunen San Gregorio eta San Martinen nahian hitz egiten dute ika, baina desberdina da. Hemen San Gregorioren ika desberdina da, eta gero San Martinen desberdina da. Eta bueno, egia esan nahiko zaila da, baina gustatuko litzaidake jakitea eta erabiltzea. Ze azkenean da, ez dakit, euskalkiak bezalakoa. Ze zuk ez dakit Tolosara joaten bazara, beste modu baten hitz egingo dutean Tolosan. Bai. Ez dakit, Azpeitin, Azkoitin, Bermeon, han euskara oso desberdina da, baina bueno, da lekuren arabera. Guarda, viste, no sé dónde se esconde mi blusa que abusa y me usa y no sabe dónde está, no sabe dónde va. Agüita. Eta zure ametxetako leku bat, orain hemen zaude, baina ez dakit gustatuko litzaizuke hemen jarraitzea, Honduras bueltatzea, edo... Ba, bueno, nik ja argi daukat hemen bizi nahiko duela, eta, bueno, hori gustatuko litzaidake Hondurasera joatea, baina oporretan, baina hori, ni nahiko gustora nago hemen Euskal Herrian, eta gustatuko litzaidake hemen bizitzea. Baina, bueno, gero ikusiko dugu, baina orain nire ideia da hori, hemen bizitzea, eta nola unibertsitatera joango naizen, eta horrelako gauzak egingo ditut etorkizunean, ba, bueno, espero dut hemen bizitzea, eta, bueno, nire bizitza hemen egitea Euskal Herrian. Ze ikasten ari zara? Ba, bueno, orain ikasten ari naiz laboratorio kliniko eta biomediko. Urnietan, eta, bueno, eskolori bere izena da CESA, da zentro bat, eta, bueno, gero goi mailako zikloak badaude, eta laboratorio kliniko eta biomediko da goi mailako ziklo bat. Oso, no? No sabe dónde va, no sé dónde se esconde mi blusa que abusa y me usa y no sabe dónde está, no sabe dónde va. Bueno, bukatzera goaz, eta azken abesti eskatu dizut, eta esan bezala lehen, ba, orain dela, hogeita bost urte igual izango zen, igual gehiago, ni, ba, justu izango zen, ba, zu, ni 19 urtekin o 20 urtekin, abesti hau, Banda Blankaren Sopa de Caracol. Bai, nahiko zarra da besti. Bai, udako abesti izan zen. Bai, hori da. Bai. Ba, mi askera diel gurekin izatatik. Ba, bueno, zuei ez daki aukera emateagatik niri hemen egoteko, eta, bueno, azkenean da euskarari esker horrelako aukera izaten dut ez dakit leku batzuetan egoteko, eta, bueno, nire esperientzia kontatzeko, eta, bueno, zuei askera emateagatik. Bai, ba, zuri, bera tangaren zezate duten elkarrezketa entzun da gero, Bai, ikusiko dugu. Bai, eta bukatzeko hori Banda Blankaren Sopa de Caracol. Ba, mila esker eta nahi duzun arte. Venga, agur. Bai, agur. Yupi pati,
su guata, winegui, guanaga. Si tú quieres bailar sopa de caracol, guata, negui con su upi pa ti, yupi pa ti, ruli, ruli, guanaga. Upe, upe, guata, negui con su ruli, ruli, guanaga. Con la cintura muévela, con la cadera muévela. Si lo que quieres es bailar, si lo que quieres es gozar, si tú quieres bailar sopa de caracol, guatane y con su ruli, ruli, guanaga. Guata winegi guanaga, guata winegi con su, guata winegi guanaga. Si tú quieres bailar sopa de caracol, guata winegi con su, ruli, ruli, guanaga. Upe, upe. Guata winegi guanaga, guata winegi con su, guata winegi guanaga, guata winegi con su, guata winegi guanaga, guata winegi con su, guata winegi guanaga. Sacude, sacude. La cintura, la cintura, la cintura, la cintura, la cintura, la cintura, la cintura. ¿Sabe quién llegó? ¡Banda! ¡Blanca! Riki-tiki, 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 riki-tiki. Afloja la cadera. Cadera. Con la cintura muévela, con la cadera muévela. Si lo que quieres es bailar, si lo que quieres es gozar, si tú quieres pedir sopa de caracol, guatane y con su ruli, ruli, guanaga. Chequea.
musika entzutea gogoko alduzu. Egunari erritmorik onena jarri nahian ere ibiltzen altzara. Eta akaso, konpainiarik onena ere bilatu nahi alduzu. Ataun irratian, eguneko 24 orduetan eskainiko dizugu konpainiarik onena. Musika, humorea eta baita kontu serioak ere. Entzun orain irubebikoitz.ataunirratia.eus atarian sartuz. Ataun irratia. Bueno, gu hemen jarraitzen dugu, kulturzazten, azengo minuta hauetan. Gaur ere ilusio berri. Bueno, eta ekarri zuet gartxoten diska berria bizirik gaude, Ezin egon ezin gabe. Hazi diska puzka egin duen gartxotun zain, Amaia Miranda abeslekin batera produkzioan. Sortu izan detnik. Eta haze diska benetan, lasaia eta izu, igande ordu ontako ez dago gaizkia. Entzungo dugu, aztear. Noiz bihurtu zan isiltzea hobe. Merezi aldu bat. Merezi aldu bat.
Eta bukatzeragoaz gaurko kulturtaz. Eta bukatzeko azekanta puzka hementze zibritukan mendebaldera. Zeta maizu zugemordiet eta Ramon Bartartekoren bai, korrika. Bai, ostegunean, aziko da atarratzetik Bilborantz eta egun, gau, goiza, eguardi, atxalde eta ordu txikitan, goazetzen gure kulturzasteko zaldean, onen berri izango duzue, egunero. Eta abiadiz, hiru lekutan izango gara, igandean Iruñean, gero hemen Goierrin, Zumarraga, Urretxu eta Beasainen, eta zigun egunean Bilbon ere. Así que animatu eta segi korrikan. Gu agurtzera guazkanduarekin eta urrego joetean apilen bueltatuko gara. Ondi zan eta korrika jarraitu baino. Bariñako bidane baskaran Maitasun eskutiz baten bide luzea Siberutikan mendebaldera Junkeraren fandango berri bat ezala Bidaia berri baten bila Arrandoaren egaldia lumadi berria Gato batean baino Euskara gara